Bilbora joan ziren denak amarekin, eta bizkarra eman zioten itsasoari. Etxebarria fundizioian hasi ziren lanean, ama eta seme-alaba guztiak. Hiltzeak eta ferrak egiten, milaka hiltze eta ferra. Maritzuk nik ez nekizkien historia kontatu zizkidan. Argentinara lan egitera joan ziren mutrikuko bi anaiena, esate baterako. Anaietako bat itsutu egin zen istripu batean, eta sorterrira itzuli nahi zuen. Anaiak lagundu zion bueltako bidaian. Buenos Airesen ontzia hartu, Atlantikoa zeharkatu eta trena hartu zuten herrira bueltatzeko. Debaraino iritsi ziren. Geltokia herritik 4 kilometrora zegoen. Anaia itsua geltokian utzi eta itzuli egin zen Argentinara beste anaia. Milaka kilometrotako bidaia luzea egin eta gero, trena hartu zuen berriz ere ozeanoa zeharkatzeko. Sorterria 4 kilometrora zuen eta ez zuen etxea ikusi nahi izan. Antxe utzi zuen anaia bakarrik. Monja batzuek hartu zuten azkenik itsua eta beraiek eraman zuten etxera. Herriko euskara zerabilen Maritzuk, baina duela 80 urte hitz egiten zen bezalakoa. Tarteka gaztelania sartzen zitzaion, Bilbon bizi izandako urteen emaria. Eta kontatu zidan, baita ere, nola bi anaia horien arreba, Jose Ramona Epelde, Isidro Oriozola Antxor aroratxarekin eskondu zen. Gizon dotorea izan behar zuen arotsak zuri-zuri jantzita ibiltzen ziren horietakoa. Azpeitiarra zen bera, eta Ondarrako ontxoletara joan zen lanera, baina mutrikura joan zen emazte bila. Ez zuen nahi Andre Bizkaitarrik, eta horrezagatik zeharkatu zuen bi probintzien arteko muga, mutrikun eskontzeko.